Beno, hauze hartuko duzu, krokodifil pirulak bat goizean eta beste bat gauean, krokoditolidon supositorioak egunean bat eta krokoditamina eferbestente jatordunetan. Astean bi, urrengoa, JJ-ak arrapaladan hartuko zituen erizainak betetako errezetak guztiak eta lasaituta irten zen kalera. Zer nahi zenuke gazte? Botikari hark betaurrekoen gainetik begiratzen zion ezagutu bai, baina izena gogoratuko ez balu bezala. Jotak itxura gerrukarria baizuen bizitzan azkenaldian gertatu zitzaion gauen zengatik. Benetako interesa sumatu zuen esaldi ohiturazko hartan. Errezeta hauen bila etorri naiz. Jotak isilik geratu zen errespetuz, bere astoramena disimulatzeko, botikariak errezetak deszifratzeko lan hartzen zuen bitartean. Bai, krokoditalidon, krokodifil eta krokoditamina. Eta gai hauek izendatu ondoren, botikariak gehi begiak jaso zituen errezetatik. Jotak txalotu beharko balu bezala. Krokoditlik hauek oso dira gagakarriak esan zuen, eta botikariaren atzealdera joan zen sendagaien bila. Jotak lehiotxo bat irekitzen sentitu zuen bihotzean. Botikariak nonbait ez zion garrantzirik ematen bere gaitzari. Ia, arreta jarri gabe hitz egin zuen krokodilitis hartaz, gripe hutsa balitz bezala, eta gainera gogakarria hitza gehitu zuen. Kontu hura oso ezaguna zuela alegian. Barkatu esan zion Jotak botikariari berriro agertzen zenean. Atrebentzia ez bada, krokodilitis kasu asko ezagutzen ahal dituzu? Krokodilitis kasu asko? Bai horixe.